Euskaraz badira hitz bi elkartuz sortutako zenbait aditz. Aditz horiei, aditz lokuzio deritze. Izenari izan edo ukan aditzak erantziz osatzen dira batzuk. Izan aditzarekin osatuak egonagatik, aditz horiek guztiak ez dira normotakoak. Izan ere, gehienak nork motakoak dira. Jakina, hori horrela gertatzen da, izan aditzak esan nahi bat baino gehiago daukalako. Futbolari izan nintzen. Ez dut astirik izan. Non izan zara? Izen bat eta izan edo ukan aditzak elkartuz, eratutako aditzak, izan eta ukan bezala erabiltzen dira. Aurretik dagokien izena jarriz. Zertan ari zara, Xabier? Ah, Kristina, ba, txikitako argazkia ikusten ari naiz. Txikitako argazkiak? Ba, beti uste izan dut haurtzarorik ez duzula izan, Xabier. Ez du gala, haurtzarorik izan? Txantxe izan da, Xabier. Erakutsi argazkiak. 22 urte bete nituen, arte bizi izan nintzen gurasoekin. 22? Bai, 22. Goga handien nuen alde egiteko eta ahal izan nuenean alde egin nuen. Baina ez zara damu. Ez, ena ez damu. Etxekoek beti lagundu diate. Geroaldia egiteko, bada beste forma bat aski edatua euskaldunon artean. Ezin izango dut erosi. Ezingo duzula erosi, diozu? Nahi izango banu, joango nintzateke. Nahiko bazenu, joango zinatekeela esan nahi duzu? Lan honi begira banago, pobre bizi izango naiz beti. Lan horri begira bazaude, pobre biziko zarela diozu? Ez dakit ahal izango dudan hori egin. Ez dakizula ahalko duzun hori egin esan nahi duzu? Gurasoen etxetik joan zineneko lehenengo eguna gogoratzen aldituzu. Gogorrak izan altziren. Gogorrak ez. Gogorra baina gehiago arraroak esango nuke. Dena dela, egun gutxi behar izan nuen egoera berrira ohitzeko. Lagunekin bizi izan nintzen bi urtez. Bost gazte ginen. Eskola bukatu berria genituen eta lan bila ari ginen. Nik suerte itzela izan nuen. Bigarren asterako lanen ari nintzen. Taberna batean zerbitzari. Hori genekian, Xabier, zerbitzari izan azara hortaz? Beno, lau aste egin nituen. Abuztu bukatu eta jarraitu nahi izan nuen arren, ohiko zerbitzaria zetorrela eta ezingo ziatela kontratu luzatu esan ziaten. Eta langabezien geratu nintzen berriro. Dena dela, irabazitako diruarekin. Aske senditu nintzen beste bila betez. Horietako aditz batzuk beste aditz batzuekin batera erabil daitezke. Horrelako kasuetan, aditz lokuzioa da aditz nagusia eta bestea menpeko aditza. Eskolara joan nahi dugu. Beste bat erosi beharko duzu. Ezin izan da torri. Eta Susana, ez da dator gaur. Lanean hasi aurretik bere iritzia entzun behar dut. Berandu etorriko dela esan dit. Ezin izan duela aldegin bileratik uste zuen ordurako.